Haurrei teknologiak ongi erabiltzeko ahalegin horretan, eskolan ikasitakoa teknologia berrien bidez garatzen lagundu nahiko nieke. Ikasitakoa beste moduren batean ekoizten. Zer gomendio emango zenidake? Begira, nik uste dut errefortzu edo indargune digitalik egokiena dela, teknologia digitalak aurren sormena garatzeko aliatu gisa erabiltzea. Denok ezagutzen ditugu matematika edo hizkuntza errefortzurako aplikazioak, ezta? Eta ondo daude, denbora, kalitatea eta horrak teknologiarekin duen harremana zaintzen baditugu, motivaziotik garapenean laguntzeko bultzada egiten laguntzen dutelako, ezta? Baina egia da, teknologia kontsumitzeko, kakotxen artean, baino sortzeko, erabiltzeko jauzia egiten badugu, aurrengan gara ditzakegun jakintzak, trebeziak eta jarreak beste batzuk izan daitezkela. Kompetentzia digitala sarinaz, bai? Horregatik ikasi duen horren gaineko sorkuntza egiten laguntzera animatuko nuke, aurra, eta animatuko zintuzketzu. Ikasi duenaren inguruko podcast bat grabatzera, hizkuntza lantzeko adibidez, beste bat infografia bat egitera, ideien abstrakzioa, deskomposizioa eta sintesi gaitasuna lantzeko besteak beste, edota adierazpen artistiko musikal bat egitera, ez dakit, sentsibilitatea lantzeko, eta haratago ere bai, ez da? Orduan, teknologia digitalekin harremana izateko moduak sormenetik egiten laguntzen baldin badiegu ikaslei eta seme-alabei, nik uste dut azken finean haien ekarpenei ematen diegula garrantzia, ez bakarrik formatuari edo gailuari edo teknologia erabiltzeari. Eta azkenean da, bereik ikasi duten hori, edo gustatzen zaien hori, edo garatzen ari diren hori, edo kostatzen zaien hori, beste formatu batean, beste ingurune batean, beste modu batean adierazteko, lantzeko eta sakontzeko modua, ezta? Eta hor sorpresak eraman ditzakegu.